ikaragarri eraiki da azkeneko hamarkadetan, populazioa edo herritargoa hasidan baino dezente gehiago eraiki da, eta hala ere, inoiz baino etxe gehiago dauden hontan, daude inoiz baino etxe gehiago utxik, eta inoiz baino jende gehiago etxerik gabe. Hori gizarte osasuntsu batean onartezina da. Premiazkoa da erakunde publiko baten sorrera, eta hori jasoko du lege honek. Erakunde publiko bat izango da, errealitatea osotasunean begiratu eta politika integralak martxan jarriko dituena. Alokairuak izan behar du gure ustez ardatza eta beraz bizkarrezurra egin beharreko etxe bizitza politikan. Hori dela eta hemendik aurrera lege honen baitan 5 urteko epean diru publikoz egingo diren etxe guztiak alokairura bideratuko dira. Lehentasuna ez da izango zerrenda batean pertsona batek zenbat denbora daraman, baizik eta ze diru sarrera dituen. Modu honetara, benetan lehentasunezkoa diru sarrerak izan da, behar larrienak dituztenak izango direlako beste edonoren aurretik. Ezartzen diren bi neurriak etxe huts gehiago egon ez dadin, eta familia horiek bizitokia izan dezaten ere garrantzitsuak dira. Derrigorrezkoa elokairua eta aldi baterako espropiazioa. Azken hauen bitartez, finantza erakundeek edo dirua duten jabeek etxeak hutsik izatea baino, bilatzen duguna da, kalegorrian geratzeko arriskuan dauden familiek, benetan etxe horietan jarraitu ahal izatea eta ordaindu ahal izango duten alokairu bat izatea.